goizetan ispilu parean Martxoaren 8 da gaur, emakume langileon nazioarteko eguna. Mila arrazoi ditugu gaur eta beti, kalera irten eta gure aldarriak lau haizetara zabaltzeko. Herritarrei galdera hau luzatu diegu. Zergatik da oraindik beharrezkoa martxoaren 8? Jarraian, jaso ditugun erantzunak entzuteko aukera izango duzue. Esango nuke oraindik ere martxoaren 8 ospatu eta aldarrikatzeko premia badagoela, batetik badagoelako diskurso berdinzale nagusi orokor onartu bat oso politikoki zuzena dena, baina gero ez daukana realitateekin zerikusirik eta batez ere sekulako erresistentziak daudelako berdintasunerako bidean. Eta pandemia sasoi honek zerbait erakutsi baldin badigu, batetik da zaintza, zeinen ezinbestekoa den, zeinen emakumeen eskutan dagoen, bai osasunean, bai zaintzan edo eta garbiketa arduratzen direnen artean, eta aldi berean zeinen sektore prekarioak diren. Gero sekulako kontraesana, ze langabeziaren arrakala aldi berean alditu eginda. Adibidez, gizonezkoa nagusi diren plantiletan ere, lan erregulazio espedienteak eta ezarri dituztenean askoz ere gehiago eragin diete emakumeei. Gero begiratzen duzu aldikako edo ordukako lan kontratuak zein dauzkan, lanaldi osoak zeinek ez dauzkan alegia, eta 4-3 emakumea dira. Honek esan nahi du, askoz ere baldintza prekarioagotan ari direla lanean. Zer esanik ez beltzean lan egin dutenei buruz, ze hau bai geratu direla babes sistematik erabat kanpo. Eta gero beste kontu bat, pandemia garai hontan etxeko premiak handitu direnean, bai umeen zaintza delako, nagusiena delako, hezkuntzan premiak eta bar, eta erabaki behar izan denetan, norbaitek lanari uko egin behar diola, etxeko lanez arduratzeko, emakumeak izan dira lanari uko egin eta erabat etxera jarri direnak, eta honek erakusten duena da, oraindik ere ez dagoela inolaz ere berdintasunik emakume eta gizonen lanari ematen zaion balioan, nolabait emakumearen lana gizonen osagarri edo dela. Eta hori ordaindutako lanei buruz eta baino gero zer da, eta ordaindu gabeko lanak, etxeko lanak, erate txigarri izan da aste honetan Eustatek eman duen datua. 167 pasatxo buruz ari naiz, baina olako zerbait zen. Oraindik ere etxeko lanetan emakumeek egite dituztela. Eta pixka bat atzera begira jarri, eta 2013koa baino ere datu txarragoa da, 8 urte pasata gero. Hortaz, aurrera, 2 pauso, eta atzera beste bat, edo batzutan 2 ere ari gara egiten. Uste dute, Simone de Beauvoirrena zela gogoeta, eta esango nuke oso parera datorkigula momentu historiko honetan. Ze hark esate omen zuen, krisi politiko bat, edo ekonomikoa, edo erligiosoa edo, nahiko izango zela, emakumeen eskubideak berriz ere kolokan jartzeko, eta hortaz, lortutzat edo betiko tutzat ez direla inoiz eman behar da, beti egon behar dela vigilante, ze bestela atzera egiten dela, eta esango nuke ondo datorkiola gogo eta momentu honi. Kapadun eroia izan nahi nuke, hori beharrean printzesa. Kaixo, ni Kaiet naiz. Kaixo, ni Isabel naiz. Kaixo, ni Aintzane naiz. Martxoa 8 beharrezkoa da. Bestela lehengoko egoeran egongo garelako, gizona gorago zegoena. Oraindik emakumeen egoera aldarrikatu behar ditugulako. Emakume desberdinak nahaztu eta elkarrekin festagiro eder bat sortzeko garai polita dalako. Ez bai dela ez, eta baietz berriz baietz, nik nahi detena eta ez. Zazula nire gorputza zure menpetan, ni naizela nire buruaren jabe. Martxoak 8 beharrezkoa da, oraindik desberdin tratatzen gaituztelako aluarekin edo pitilinarekin jaio garenaren arabera. Oraindik ere ez garelako gure gorputzen jabe, edertasun mota jakin baten itzalpean bizi garelako. Ez garelako depilatzen guk nahi dugulako. Lotxarazi egiten gaituztelako gure gorputzak diren bezala erakustean. Oraindik eraso egiten digutelako. Oraindik ez degulako berdin kobratzen. Oraindik guk egiten ditugulako ordaindu gabeko lanak, lan zikinak eta ezkutuko lanak, estatuak aintzat hartzen ez dituenak.
Oraindik emakumeak akabatzen dituztelako emakume izateagatik, edonolako hankartearekin jaiota ere. Oraindik boterea gizonena delako. Oraindik sexualitatea norbere kontua dela defendatzen delako, baina batzuena bakarrik egiten zaigulako deserosoa. Oraindik azalpen hauek denak ematen jarraitu behar dugulako. Oraindik zalantzan jartzen delako, martxoaren 8 beharrezkoa dela. 37, zoriontsu izaten ikasi, baina lanari ezin eutxiz, aurrera nola poliki. 1910 burutu zen emakume sozialistan bigarren konferentzia internazionalian, erabaki zen Klara Atzetkinek proposauta emakume langileon nazioarteko eguna egitea. Erabaki taktiko gisa, sozialismorako bidean. 110 urte berandu ordia, emakume langileok menpeko sujetu izaten jarraitze dugu. Hau forman alda baldin badare. Gaina, krisi kapitalistak aurrezek askarrak zian langilean bizi balintzak areta gehiago okertu ditu. Eta gero eta gehiago dia tamalez behain bizia erreproduzio ezin duenak edo haunek eziteuenak. Ikuste dugu gaina ziurgabetasuna eta pobrezia langileen masa zabalan bizi ereduen parte bihurtzen nahi diara. Eta emakume langileok modu bereziki gordinean pairatzen ditugu honen ondorioak. Horregatik beharre berrezkoa dugu emakume langileok antolatzia eta egunerokotasunean pairatzen ditugun zapalkuntzai eta erasuai erantzun goieten tresnak garatzia. Emakume langileok sujeto politiko bilakau behar dugu. Kapitalismoa gainditu eta zapalkuntzai gabeko gizartea ere ikitzeko. Burgesiak emakume langileon zapalkuntza mantentzeko interesadun klasiak martxoan 8 zentzua bere interesan arabera moldau du. Eta hori oso agerikoa da batez ere azken urtetan. Horregatik beharrezko ikusteet egun honen klase izaera azpimarratzia. Hau da, martxoan 8 esentzia bea gogoraraztia. Hoiola izanik, martxoan 8 emakume langileon interesan aldarria kaleatea eta antolakuntzara deitzeko eguna da. Hortan datza bere garrantzia eta bere beharra. Ez ja soilik emakumeak, bagera independienteak, indartsuak eta askeak. Angela Davisek esan zuen gizarte askatzeaz gain, buruak eta pentsaerak ere askatzea ezinbestekoa zela. Pentsaerak aske izan arte jarraitu beharko dugu, ezta?